Bueno, jarri nahiz hemen, gora nagoela, oraindik Andrea baino altuagoa izateko. ¿Qué es esto? Sí, Jasker Luzan. Zer moduz, bueno, bagaude nire etxean, hemen egingo du lo. Beitu, ere berrisa. Izarak ez dira gero salduko, ez dira nire izara gogokoenak sentitzen du, Andrea. Ahogada. Jendeak egingo du. Gauza bat, a ber, esan dit, jarri kamara, Bai. zergatik. Ze, ekarri bat gauza bat. Azkenengo bideoa ikusi dozuenok jakingo duzue zer dan. Kosko. Bai, egin apurtu egin da, baina bueno. Da galleta bat. Koskoko galleta. Ui, suizida egin da. Motxili, baina bueno. Probau, dago superronda. Venga, egingo dugu froga. Bai, Alixen galleta favoritua da. Ireki dezakezu. Bai, hartu. Hartu dut zati bat. Hartu. Itxoin. Kondo behar dut txikla, itxoin, Bueno, zuengatik, ala, txintxina. Txapatriketan, Ameriketan. Asko gustatzen zaite, Bai, fornu. Ale, eta orain, eyelinerra egin, Eta goiaz. da goz ametxekin. Urduri, antes del primer show. Nik eskatu nahi nuen frappuccino bat. Es que acabo de debería. Bide batez, ari naiz mugikorrarekin grabatzen, eta agian Ikusi zuen. olako kamara bat. Bueno, Inez dago grabatzen tetxua, baina. Erosteko asmoa dut, ez dakit dago errepikatu aurreko kamera edo hori. Ja, es que... Bueno, ekipo, hementxe gaude. Are you ready? Eta hemen dago jendea! ¡Epa! ¡Este público maravilloso! Estoy aquí en esta la de Torri y me está gente ni pustera. Ja, sobrau. Emocionada. Qué noche. Famosas. Somos. Ellas. Sarian edukizu sortzen da bena, bastante lotan gabea, eta sin más, osea, gustatzegatik astia, osea, berdixak sarian gauzak itxia, eta bat egizue, gustatzegat, eta hau da, supertibitxezuk izan duzu mezela, baina lagunekin eta familixakin egotia bat ez be, bai eta lixekin, porque ez dira ez aipatu, dira nire guztien txikixak, Qué guay, la verdad. Es que ha hecho Enes. Holan san. Beitu. Eta ben ez da, eta amets. Eta amets holan. Ez joro. Eta amets. Amets, zegertatu da. Gaudela hemen en el Foster's Hollywood eta gaude itxoeten gure hamburguesa, gure afariak, eta ekarri dute 3, eta bosenago eta gainera nekatuta, eta ez didate ekarri En plan, dana gaiz. carencias. Emocionades. Ja, uste nuen ja guda bukatu. Ez dago birala den zerbaitek, Bueno, ekipo ikusten duzen bezala, beste bideotxo bat, egia esan orain konturatzen ari naiz kriston blokeoa nuela eta izaten jarraitzen dudala, egia esan gutxinaka, nire burua daukadan mataza ubilo hau bete eta desegiten joaten ari naiz, eta horregatik janago bideoak grabatzen, baina egia esan kostatzen ari zait pilo bat kamera hartzea eta grabatzen jartzea. Gero zain beste gogoak ditut edukia sortzeko, baina grabatzearen kontua ez dakit nago oso aislatua neure buruarengan, eta gian interesgarri izan daiteke ariketa bezala ere mataza hori desegiten, bideoak berrartzea. Ikusi duzuen bezala, argia bapatean. Ikusi duzuen bezala, kriston guai egon zen podcasta, oso ongi pasatu nuen, hemendikan, Andrea, maite zaitut pilo bat, mila esker gonbidapena onartzagatik, eta superarro nago zu bezalako lagun bat izatea nire bizitzan, eta zu elkarrizketatzea horrelako espazio batean izan zen, oso top. Eta
ametxekin, sueñola kaierekin. Barkatu egiten dit kriston grazia. Beti bezala primeran, etorriko dira, oraintxe momentu honetan, aparte blokeoa badut ere oposaketak. Noizbait serio jarri beharko naiz zela horrekin zerbait, ganorazko zerbait egin nahi baldin badut. Eta hori, eta gainera aukera izan genuen Edurne ezagutzeko, ez baduzu ezagutzen bera Eduki sortzailea da. Gazteleraz sortzen ditu bideoak, baina ostegunetan bere euskara berrartzeko eta berriz hitz egiten moldatzeko, hasi egiten bideoak gure hizkuntzan. Eta horixe, beraz, hemendikan utziko dizuet, bere Instagram kontua, eta animatzen zaituztet jarraitzera. Eta horrekin batera, esatea, espero bideo hauek gustoko izatea, gogoratu asko eskertzen dudala, eta orokorrean sortzaileok asko eskertzen dugula, igotzen ditugun bideo argazki eta guztiekin interaktuatzen baduzue, like ematen badiozue, komentatzen baduzue, zerbait bideoarekin zer ikusia, eta horrek ere azken finean asko laguntzen gaituela hazten. Eta hori, esan bezala nik ez dut ahazten, badugu hemen erronka bat dela 500 arpidetara iristea, noizbait iritsiko gara, nik beti bezala diot ekaina baino lehen iritsiko garela, espero dut nire urtebetetzeriko oparia izatea, oraindik 2 hilabete geratzen dira. Así que, bueno, hemen txegongo gara, datorren igandean, beste bideo batekin.